2023a erronka handiko urtea izan da, eta etengabe aldatzen ari den ingurunera egokitu nahi izan dugu. Jarduera maila oso garrantzitsua izan da, aurreikusitako helburuak bete dituzten jarduera eta proiektu askorekin. Testuinguru konplexua bizitzen jarraitzen dugu, kudeatu beharreko arrisku eta aukerekin. Egoera horrek irtenbideak behatzera eta bilatzera behartzen gaitu, askotan aurrekaririk gabekoak. 2023an langabezia indizeetan hobekuntza ikusi dugu eskualdean. Parametro onargarrietan gaude, eta nabarmen murriztu dugu Gipuzkoarekiko eta Euskal Herriarekiko diferentziala. Langabeziaren tipologian aldaketa nabaritu dugu. Langaben kopurua murriztu egin da, baina langabek gizarteratzeko zailtasun handiagoak eta gizarte bazterketarako arrisku handiagoa dute. Horretarako, eskuhartzeko eredu integralagoak, berritzaileagoak eta espezifikoagoak behar dira. Behar horietan inbertitzeak Oarsolan zentroa irekitzea ekarri du 2024an, enplegurako eta inklusiorako berrikuntza zentroa. Oarsoaldeak kudeatutako enplegu programak. Gazteak. Bazterketa egoeran edo arriskuan dauden pertsonak. Langabeak, kontratazio pribaturako laguntzen programa. Familiak, etxeko lan. Oarsoaldeak finantzatutako enplegu programak. Guztira, 607 pertsonak parte hartu zuten gure enplegu programetan. 120 enpresa bisitatu genituen eta 400 lanpostu kudeatu genituen. Pandemiak funtsezko ekonomiaren garrantzia nabarmendu zuen. 2023an tokiko ekonomiaren garrantzia azpimarratu du. Batez ere, 0 kilometroko produktu eta zerbitzuei eta tokiko faktore biderkatzaileari dagokionez. Tokiko transakzio ekonomikoek eragin biderkatzailea baitute ekonomian. Sortzen ari diren proiektuei eta enpresei laguntzea. Aukera sektoreak babesten ditugu gure eskualdean eta enpresei lehiakortasuna hobetzen laguntzen diegu. Erronka nagusiei aurre egiten lagunduz. Trantsizio digitalak kezkatzen gaitu, bereziki enpresa txikiak atzean geratzeko arriskuak. Horregatik, laguntza eta babes zerbitzu espezifiko bat eskaintzen dugu. Enpresetan, energia kudeatzeko eredu iraunkorragoa bultzatzen dugu. 2023an, gure ahaleginen zati handi bat energia garbiak eta berriztagarriak hartzera bideratzen dugu. Energia azarago, ekonomia zirkularrarekin lortutako etorkizuneko proiektuekin egin nahi dugu aurrera esparru horretan. Ekoizpen sistemaren beharretarako eta enpresen jarraipenerako egokiak diren pertsonen eskasiak kezkatzen gaitu. Estrukturalki lan egiten dugu erronka horiei aurre egiteko. Enpresekin lotutako 13 proiektutan 378 enpresak hartu zuten parte. 31 dinamizazio ekintza eta 710 parte hartzaile. 129 ekintzaile kontsulta, 98 ekintzaileri erantzun zaie, 25 bideragarritasun plan, 22 mikroenpresa sortu dira. 37 lanpostu sortu dituzte enpresa horiek, eta 825.482,41 euroko inbertsioa egin dute enpresa horiek. 30 proiektu enpresa ekintzailetzarako gure espazioetan kokatuta. Ekonomia sortzailea. Inbertsioak Agustinetan kultura eta sormen industriak bultzatuz 2,6 milioi euroko inbertsioarekin. Pasaiako badiako ekonomia urdinaren poloa. Aztiburu, 55 gai eta 13-14 proiektu zehatzekin. Zilarrezko ekonomia. Adinberri proiektua, adinekoen arreta bideratua. Gizarteratze eta laneratze gunea. 2023an garatu eta amaituta ekintzailetza eta enplegu autonomoa mantentzearekin lortutako hainbat ekimen garatu ditu. Oarsoaldea lehentasunezko eta kalitatezko helmuga bihurtu nahi dugu.
Gure nortasun kulturalean eta gure enpresa turistikoen lehiakortasunean oinarrituta, enplegua eta aberastasuna modu orekatuan sortzen lagunduko duen turismo eredu jasangarri baten bidez, bai eremu geografikoan, bai denborakoan. Turismo bulegoetako bisitariak. 18.879. Informazio eskaerak. 53.817. Hartutako taldeak 32 talde. 1.318 pertsona. Web bisitariak. 83.105. Sustapen jarduketen kopurua. 56. Turismo lehiakortasuneko programetan parte hartu duten enpresak. 25. 2023ko proiektu garrantzitsuenak berpiztuk finantziatutakoak. Arditurri bide berdea. 2023an Arditurri web bide berdearen tresna digitala eta gailu mugikorretarako aplikazioa garatu ziren. Familientzako gida virtuala eta joko virtuala barne. Itsas Faktoria. Instalazioak hobetzeko eta bisitariei esperientzia hobea eskaintzeko diseinatutako erreformak egin dira. Baita albaolak irudikatzen duen itsasondarearen babesa bermatzeko ere. Gure erronka da kudeaketa produktiboa egitea trantsizio energetikoa eta klima aldaketaren aurreko erresilientzia handiagoa bultzatzeko. Eredu jasangarriagoa, eraginkorragoa, berriztagarriagoa eta parte hartzaileagoa ezarriz. Horretarako 3 hanka ditugu. 2023ko energia eta klimaren eskualdeko plana, energiaren bulegoa eta kontsumaren efizientziarekin eta murrizketarekin lortutako ekintzak barne hartzen dituena. Bai eta mugikortasun jasangarriarekin lortutakoak ere, ikuspegi energetiko batetik, berroneratze bulegoaren zerbitzua non etxebizitzak birgaitzeko buruzko informazioa ematen den. Irisgarritasun eta energia arloan biztanleria kalteberarengan interes berezia jarriz. Eta Eskore proiektua zeinaren helburua baita klima aldaketarekin lortutako datuak neurtzea eta eskualdean naturan oinarritutako soluzioak ezartzea. Izapidetutako espedienteak, 86. Izapidetutako aurrekontua guztira, 16.163.286,81 euro. 2023an azpiegiturak eta zerbitzuak hobetzeko, modernizatzeko eta hornitzeko hainbat ekimen finantzatu ditu. Etxebizitzak birgaitzeko laguntzen eskualdeko zerbitzua, energia eraginkortasunari lotutako Next funtsak kudeatzeko bulegoa eta Andonaegi eta Beraun bezalako auzoak biziberritzeko programa. Berpiztu proiektuak. Alegin hori Renove poligonoen planaren barruan dago, eta eskualdeko industria proiektuei laguntza esanguratsuak ematen dizkie. Diru laguntza horiek industrialdeetako azpiegitura eta zerbitzuak hobetzeko diseinatuta daude, eta hori funtsezkoa da eskualdeko lehiakortasunerako eta hazkunde ekonomikorako. 2023an Eskore proiektuak nabarmen egin zuen aurrera. Batez ere, klima egokitzapenari buruzko bigarren prestakuntza eskola eginda. Gainera, eskualdean garatutako herritarren zientzia jarduerei buruzko ikusentzunezko dokumentu bat aurkeztu zen. Aurrerapen horiek erakusten dute etengabeko konpromisoa dagoela erronka klimatikoei heltzeko eta irtenbide jasangarriak bilatzeko herritarren parte hartzea sustatzeko. Eskualdean, euskararen ezagutza eta batez ere erabilera areagotzeko lan egiten dugu. Bereziki, sustatu nahi dugu haur eta gazteen artean euskararen erabilera, eta euskararen hizkuntza ohiturak errotzea lortu nahi dugu. 3.600 familietara iritsi gara ekintzen bidez. 414 gazteko harriategin, 923 ikasle euskaltegietan. Hizkuntzen kudeaketa. Euskarak enpresen lehiakortasunerako elementu gisa ikuspegi estrategikoa du, kontuan hartu beharreko lehiakortasunerako beste faktore bat da. Praktikak euskaraz egin zituzten enpresa berriak 50 izan ziren. 24 ikaslek euskaraz egin zituzten praktikak. 2024ko martxoan egin zen empatikonomia jardunaldiaren 4. edizioa prestatzen hasi gara. Kontsumo bulegotik kontsumitzaileak ahalduntzea bilatzen dugu, haien eskubideak eta betebeharrak ezagutu eta erantzukizunez joka dezaten. Guztira 261 erreklamazio jaso ziren eta horietatik 207 izapide ziren eta 154 ebatzi. 174. Inpaktu ekonomikoa 30.589,70 eurokoa izan da. 2023an tokiko kontsumo jasangarriaren garrantzia azpimarratu nahi izan dugu, eta horretarako kontzientziazio kanpaina bat egin dugu, ingurumenari zein tokiko ekonomiari mesede egingo dieten kontsumo praktika arduratsuak sustatzeko, eta herritarrei erreklamatzearen garrantzia adierazi nahi izan diegu. Eskerrak eman nahi dizkiegu bideo honen parte izan direnei eta direnei. Gure bazkideei, eragileei, erakundeei eta enpresa laguntzaileei.
gure lantalde dedikatuari. Errenteria, Lezo, Oiartzun eta Pasaiako herritarrei eskerrak eman nahi dizkiegu gure eskualdearen garapenean duten konfiantza eta parte hartze aktiboagatik. Baita gure udalei ere, haien ikuspegiak eta lidergoak gaur garenaren oinarriak ezarri baitituzte. Oarsoaldean etorkizunari gogotsu eta erabakitasunez begiratzen jarraitzen dugu. Jakinda elkarrekin etorkizun oparoa eta jasangarria eraikitzen jarraituko dugula gure eskualderako. Guztiei eskerrik asko.